Pasko eguna da, pasko zoriontsuak danontzat. Gaurko bideoa txikitsuagoa izango da, ez dut euski astirik otoitzen analizia prestateko. Ura baduzue, pasaren urtekoak badagoz. Baina dautiz be, homiliaren zatitxua pasauko zuet. Ilobi hautzik eta bihotza beteta euki behar dugu. Biztu da Kristo. Hau da historia aldatu dauan iragarpena. Goizilunean nahaztetan egarren artien sortu, eta gaur mundu osoan ozen eta posarren durundi egiten dauan barria. Ilunpean hasi zan eguna, Maria Magdalena ilobira joan zan, oraindik eguna argitu barik zala, oran hasten da kontaketa, iuntasun giroan, eta iuntasuna bere bihotzen, atzekabearen, utzunearen eriotzaren iuntasuna, baina eriotza asko lekuaretan ezustekoa gertatzen da. Harria kenduta dago. Zeo zer gertatu da. Ez dago gorpurik, eta horixe da, hain zuzen be, bizia garaie atara dela agertzen duzkun lehenengo pausua. Fedearen bidea lasterketa egindana undu lertuarik. Pedro eta bete izkale bat lasterka doa zilobera. Baina ikusten badozue Pedro gauza gehienak beste bategaz egiten deu. Beste bategaz egiten deu eleiza moduan, danok alkarrekin egin behar dugu. Ta sartzean, oialtzatalak ikusten da bez lurrean, iloiala bai. Eta evangelian esaldi ederra agertzen da. Ikusi eta sinistu egin eben. Sepulkoran geratu diren gauza dira, beharrezkoak ez direna. Oraindik idazkia ulertu ez eben. Arren bihotza arrazoirik undaindik ulertzen ez dauana, ulertzen hasten da. Jesus bizi da, eriotzak ezin dago etxiki. Gure bizitzan be, izaten dira olakuniek. Ez dugu nahana ulertzen, ez dugu zerantzuten guztiak, baina zantzuak izaten dira. Bake barria ezusteko posa, aurre egiteko indarra eta horrei esker ulertu, baina lehenen sinistu egiten dugu. Legame zaharretik Pasko barrira. San Paulo Gibarri irakurgaian legamia zaharra. Garrastasuna, guzurra, norbekeria, oikeria, atean itxi eta Pasko hau bizitzeko dinozko. Pasko ez da egun polita bakarrik, eraldaketa. Kristo biztu da. Dana aldatu daitek. Parkezina parkatu. Jauzi eskera altzatu. Etorkizunari itxaropenez begiratu. Gaur bizidunaren lekuko gara. Pedro, lehenengo irakurgaian hotz egin dau, egin eban guztien lekuko gara. Jangoikoak biztu egin eban. Gaur eleiza osoak bat egiten dau lekukatasun horregaz. Ez gara hildako profetaren nostalgia dabenen alkartia bizidan, jaunagaz bide egiten diardun herria baino. Eta gutako bakotxak bere bizitzagaz, berkibizkunde horren adierazle izan behar gara. Trukian ezer itxaron barik maitatzen dugunean, sufritzen dagoenari eusten deutzagunean, nekea izan arren onaren alde egiten dugunean. Lanai arrebok ilobia utxik dago, baina bihotza fedez itxaropenez eta posez beteta dago. Paskoa ez daitela oharkabe pasatu. Paskoa Kristo gabe piztu, eta argiaren seme alabalez bizitzeko pres aurkitu gaizara. Pasko egun zoriontzua. Aleluia, aleluia.